ekuazio honetan zer gertatzen zaigu? Parenteserik ez dugula, baina bai dugula bigarren pausoa, izendatzaileak kendularko ditugu, multiplo komun txikiera kalkulatuz. Orduan, jartzen diegu denei izendatzailea. Honek badu, baina honek ez du. Orduan, jarriko dugu bat. Eta beste gauza bat nahiko importantea. Izendatzaile batek gainean zenbaki bat baldin badu, edo monomio bat baldin badu, ez dago arazorik. Baina bi daudenean, eta hemen bi, egokia da jartzea parentesi bat, gogoratzeko gauza batetaz. Eta da, nik hau, kendu ingo dut, izendatzaile hau, orduan, minus dagoelako ikurra aldatu behar dut. Hemen gehi da, ez dut aldatu behar. Orduan, kontuz honekin, hau aldatu behar da dut, izendatzailea kentzerakoa. Hemen parentesi bat dago, guk ez du idazten, baina hoeda jartzea gogoratzeko hemen ikurra aldatu egin bat dugula. Orduan, zein da 3, 2, 1 eta 6-ren multiplo komunetako txikiena? 3, 6, 9, 2, 4, 6, 6, 6. Orduan, 6 baldin bada, egiten da erantara. 6 zati 3, 2. Orduan, goiko guztiak, bikin bidartu behar dira, 4. Ken. 6 zati 2, 3. Orduan, goiko guztiak, 3kin bidartu behar ditugu. Orduan, hau 3kin bidartu behar dut, 6 isa, eta hau 3kin bidartu behar dut, 21. Baina esan dugu jarri behar dela gehi. Parentesiak aurrean duelako ken, ikurra aldatu behar dugu, Urrengoa, berdin. 6 zati bat, 6. Orduan, goibiare, bidar 6. Gehi, hemen ikurrak ez ditu aldatu behar, gehi delako. 6 zati 6, bat. Orduan, goiko guztiak batekin bidartu behar ditugu. Hau bidar bat, eta hau bidar bat. Hori da, parentesiak entzeko modu bat. Orduan, gogoratu zaitezte, egin behar da, 6 zati 3, 6 zati 2, eta hemen, ken baldin badago, 2 baldin badode, erdiko ikurroi aldatu behar dugu. Orduan, horrein beti bezala, egingo duguna da, lehenengo, simplifikatu. Badaude hemen antzekoak, bai, 4 eta 21. Orduan jarriko dugu, minus 6 isa, eta hemen dugu, 4 gehi 21, 25. Berdin. Eta hemen antzekoak baita edia, 6 eta minus 2. Orduan, lehenengo kopiatuko dut isa, eta 6 ken 2, 4. Orain, egingo duena da, isa kale batea eta bestera. Orduan jarriko dut. Ezkerrera, egokiagoa da eskubidean jartzea, baina, bueno, zutako asko beti ezkerrean jartzen dezuten, bagoazen jartzea ezkerrean. Minus 6 isa, eta batutzen dagona, beste aldera kentzen. Ikusi duzu bezala, ikurra mantendu egiten da ezkerrean dagoelako. Ez du bera eman behar beste aldera. Berdin. 4, ikurra mantentzen da, eta hori ikurra aldatu bat zaio. Gehi dagona, ken beste aldera. Bagoazen egitea. Minus 6, ken bat. Isa, bat jartzen dako, da, minus 7. Eta 4, ken 25, minusak irabazten du 21-gatik. Beraz da, minus 21. Horan, isa zen bada. Bada, kopiatzen da minus 21, eta bidertzen dagona, ez da kentzen ari, Minus 7 da bidertzen isarekin, kontuz. Hau beti, ari da bidertzen. Horan, pasara da, zatitzen bere ikurrarekin. Aldatu diguna da, bidertzen. Besaldea, zatitzen, aldatu da bere ikurra, Minus 21, zati minus 7, minus zati minus, plus, 3. Isa bali bada 3, guazen konprobatzea, benetan, ala den. Kenduko dut hau, eta parentesi hauek kenduko dut, zer erabili dut, izendatzaileak kentzeko. Horan, isaren horrez jateko dut 3. Hasiko gara. Bienen, ken, bider, 3. Ken 7, zati 2. Berdin, bat, gehi, eta goia zen jartzen du 3, ken 2, zati 6.
Zer egin behar dugu lehenengo? Egin behar ditugu goiko eraiketa horiek, ezta? Bestela, hauek egin behar ditugu. 2 × 7, horra jarriko dugu. 2 × 7 zer bada? 2 × 6 × 7 minus bat, parentesi jarriko duela, berdin, bat, gehi, egin beharko dugu goikoa, 3 × 2, bat. Orain, keketa hau egiteko, ke minus da plus, hau plus izan da, batuketa bada, izan ere berdin jarri baitugu 6 bilei, ezta? 6 gehi 6. 6 zati 3, 2 bider 2, lau. 6 zati 2, 3, bider bat, 3. Berdin. Eta hormen ere, bilei jarri behar dugu izan ere berdina, 6 eta 6. 6 zati bat, 6, bider bat, 6, 6 zati 6 bat, bider bat, bat. Bueno, eta zen badau, lau gehi 3, zazpi, 6-ren, berdin, 6 gehi bat, zazpi, 6-ren. Eta zegu, bai ezkerreko atala eta eskobikoak, berdina lortzen ditugula, isa 3 denean.